Negua bat-batean heldu da eta asteazkenetik aurrera giroa makurragoa izango da. Hain justu eta Euskalmetek egindako iragarpena oinarri, ia Euskal Autonomia Erkidego guztia alerta laranjapean jarri du Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak elurragatik. Izan ere, maila baxuan 300-400 metro, baina baita baxuago ere espero dira elur malutak. Nafarroan ere antzeko egoera aurreikusi du AEMET, Espainiako Meteorologia Agentziak, eta lurraldearen erdialdean eta Kantauri isurialdean 500 eta 700 metrotan 10 zentimetroko geruza pilatu daitekeela eta alerta laranja aktibatuko du egun horretan. Arratsaldeon, laster helduko diogu eguraldiak dakartzan berriei. Lehenago baina baditugu bestelako lerroburu batzuk. Euskal Herriko pentsiodun mugimenduak oso bizirik dagoela aldarrikatu du haren sorreraren 5. urteurrena ospatzeko antolaturiko elkarretaratze eta kale jiretan. Hasieran sorrera eragin zuen arazoetako asko oraindik konpontzeke daudela gogoraratu dute hiri eta herrietako udaletxeen aurrean. Are gehiago oraindik ere protestan jarraitzeko milaka arrazoi dituztela nabarmendu dute eta Espainiako gobernuak egin nahi duen pentsioen erreformaren 2. zatiaren aurka egingo dutela aurreratu dute ere. Mugimenduko kideek azaldu dutenez, haien eta Espainian sortutako taldeen mobilizazioak funtsezkoak izan dira 2013ko PPren pentsioen erreformaren neurri batzuk indargabetzeko. Pentsioekin zuzenean loturiko ez gain, gogorarazi dute beste arlo ugaritan ere aritu direla beste gizarte eragile batzuekin elkarlanean eta pentsiodunen mugimendua borroka horietan erreferente bat bilakatu dela. Ez da oraindik praktikan ez dugu lortu mundu guztiek pentsio minimo hori izatea, baina bai frogatu dugu horraino heltzeko moduak badaudela. Hor badaude diru osagarri batzuk eta Iruñeko gobernuak eta Gasteizko gobernuak diruak baditu, kontu da, diruak non inbertitu nahi dira, eta horretarako badago modua teknikoki normatibaren bat edo beste martxan jarrita osagarritzeko pentsioak. Langatazkei erreparatuta berriz, norabide aldaketa Bizkaiko metalgintzako langatazkan. Sindikatuek eta FEBEN patronalak lehen bilera egin dute gaur Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritzarekin eta berriz ere bilduko dira hilaren 23an. Sindikatuetatik azaldu dutenez, gaurko bilera lehen hartu emana izan da. Ikusten dugu, ikusiko dugu, hemendik aurrera kapazak gare patronalak egin duen korapioa desegiteko. FEBEN jarrera aldaketa esaten parte hartuko duela mediazio horretan gero ikusiko dugu zein den emaitza, baina zentzu horretan behintzat pausu hori positibo bezala baloratzen dugu. Guk uste dugu, negoziaketak mahai ofizialean eraman behar direla aurrera. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintzak jorratuko diren, tratatuko diren, gu egongo gara. Eta gaur euritakoak zabalduta elkarretaratze laburra egin dute Osakidetzako buruzagitzarekin dituzten desadostasunak direla eta Donostia ospitalean protestan ari diren erietxeko langileek. Ohidutenez, txalo zaparrada batekin amaitu dute kontzentrazioa eta ez dute adierazpenik egin nahi izan ondoren hedabideentzat. Jakina da, asteazkenean bilera dutela osasun sistemako buruekin eta bertan ikusiko da ea guztiak konponbiderako zantzurik duen. Bestalde, Osakidetzako lehen arretako langileen 87%. Erreta edo oso erreta daude, lehen arreta arnaz berritzen plataformak eginiko inkestaren emaitza da hori. Osakidetza egoeraren jakitun dela azaldu du plataformak eta solaskidetza bideak irekita dauden arren, hitzpolitak erabaki bihurtzea nahi dutela. Hori lortzeko berriz ere mobilizazio dinamikarekin hasteko prest daude eta Osakidetzako lehen arretako langileak grebara deitzea aztertzen ari dira. Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkideak heldu dio gaur gurean gaiari. Gara lehen arretarekin 2016tik
Gogoratu 2018an jada ere, lehen arretakoak mobilizatu zirela, grebak egin zituztela, egoera jasanezina da. Hitz politak entzuten dira osasun sailburuaren aldetik, baina gero realitatea ez dute aitortzen. Gaur bertan Sagardui andereak adierazpen batzuk egin ditu beste komunikabideetan eta esaten du ez dagoela murrizketarik. Agian murrizketak ez dituzte egin, baina ez dutena egin da urteetan berdin mentzionatu eta gizarteak dituen premiei erantzuteko osasun sistema indartu, mantendu eta garaiei egokitu, ez? Nafarroara salto. Enrique Maia Iruñako alkatearen Nafar bandera garesti eta erraldoiak zer esana eman du goiz honetan ere. 3 hilabete baino gutxiagoan, bigarren aldiz bandera Iruñeko Foruen plazako belardian botata agertu da goiz honetan. Zorionekuak izeneko manifestua aurkeztu zuten larunbatean Iruñeko Ziudadelan eta manifestazioa iragarri dute datorren ekainaren 10erako hizkuntza eskubideen alde entzun. Euskara historia luzea duen hizkuntza da. Baina batez ere etorkizun oparoa edukiko duena. Erabil dezagon zorioneko bihurtu gaituen 2000 urteko eskua etorkizunari ongi etorria emateko. Ardura politikoak exigitzeko garaia da. Ez bazterketa betikotzeko garaia. Ez dugu bigarren mailako herritar izan nahi. Eskubide guztiak herritar orori bermatuak izan daitezen nahi dugu. Eta Nafarroan garela atzoko egunarekin Zama Doinuzarindu elkartasun jaialdiaren 8. edizioa ospatu zen Etxarri Aranazko kulturetxean. Zuzeneko musikaren bidez euskal presoei aplikatzen zaien salbuespenezko legedia salatu eta ematen diren hainbat eskubide urraketen zamarintzea izan da jaialdiaren helburua. Eta Mikel Mundiñano jaialdiko antolakuntzako kideak kontatu digu gaur gurean nola igaro zen atzoko belada. 8. urtez berriz ere lortu dugula zama arintzea, eta urtengo kartelak ere bain ikuste dut hori iragarri zezakela, ez? Urrenez urren igo ziren eszenatokira Kalakan, Lorelei, Nogen, Olaia Inziarte, Kerobia, Inigo, Tatxeas eta Jon Maia, eta nola baitere euskal preso Israeli eta deportatuen eskubideen aldeko elkartasun hotzara, haien doinuekin zama arintzera igo zirenak, ez? Bueno, sentimendu askoko eguna izan duzan, doinuz, malkoz, pozez, tristuraz, elkartasunaz, maitasunaz, arindu genuen, azken batean gehiegi luzatzen ari den urtetako sufrimendu hori. Pentsiodunek 5 urteotako lorpenak ospatu dituzte gaur. Mugimenduko kideek azaldu dutenez, haien eta Espainian sortutako taldeen mobilizazioak funtseskoak izan dira 2013ko PPren pentsioen erreformaren neurri batzuk indargabetzeko. Pentsioekin zuzenean loturiko ez gain gogorarazi dute beste arlo ugaritan ere aritu direla beste gizarte eragile batzuekin elkarlanean. Bost urte bete ditu Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan ibilitakoek mezu anonimo bat jaso zutenetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen 0,25eko igoeraren aurkako aldarriak Euskal Herriko hainbat herrietara zabaldu ziren. Protesta egon gizartean bazegoen da, kezka ere bazegoen, ez? Kontua da, Rajoyren 0,25 horrekin, ja, 4. urterako uste dut, izan zela, jentea, nolabait, esplotatu zuen. Pentsioen mugimenduak urteen poderioz bestelako helburuak ditu. Aldarrikapen historikoa izan da 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Gaur-gaurkoz lortu ez dute, baina argi dute borrokari eutsiko diotela hori lortu arte. Oraindikan,
gutxienezko pentsioak oso bajua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat, eta 65 urtetik gora izan da, bera bakarrik bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Eguneko iaia 50 1000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Emakume pentsiodunen egoera ere latzagoa da gainera, izan ere, 225.000 emakume pentsiodun gutxieneko pentsioaren azpitik daude. Para que nos suban la pensión, que con la pensión que tenemos no podemos llegar ni al fin de mes. Más mínimo para las que cobramos una porquería, porque cobramos una porquería, vamos. Horrek adierazten du, ze motako arazoa daukagu aurrean. Borrokari eusteko, baina ospatzeko ere eguna da 5. urteurrena. Izan ere lorpenak izan dituzte, tartean 2013ko PPren erreforma indargabetzea. Lortu ditugu gauza batzuk. Eta behar bada interesgarria izango da, aurten izango dugun igoera, pentsión igoera. Hego Euskal Herrian 645.000 pentsiodun daude, biztanleriaren 22,6 dira. Eta indartuta dago mugimendua, gero eta gehiago dira gainera, eta urratzak ematen ari dira. Hori bai, zapi gorria soinean kalean jarraituko dutela argi dute. Pentsioetan justizia lortzeko jarraitu beharra, baino besterik ez dago, jarraitu behar dugu. Estamos aquí todos los lunes y lo que haga falta, sí, hasta la muerte, hasta la muerte. ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! ¡Esta batalla! Pentsio erreformaren kontrako protestak Ipar Euskal Herrira itzuliko dira. Erretiroa hartzeko adina 74 urtera igarotzea proposatu du Macronen gobernuak eta horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19. Pentsio erreformaren kontrako protestak itzuliko dira Ipar Euskal Herrira, izan ere Macronen gobernuak erretiro hartzeko adina 74 urtera igotzea proposatu du, eta pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea. Horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19. Elisabeth Borne ministroak aurkeztu zuen proiektuak langileei kalte egiten dietela uste dute lanuzteren editzaileek. Nous l'avons dit, nous voulons préserver notre système de retraite par répartition. C'est-à-dire un système où ceux qui travaillent financent les pensions des retraités. C'est pour le préserver que des majorités de droite comme de gauche ont mené des réformes ces dernières années. Et c'est pour le préserver que nous devons le faire évoluer. Hala, jakitera mandute mobilizazio iraunkorrak egingo dituztela. Protestak lurralde osoan egingo direla iragarri dute Frantziako sindikatutako ordezkariek. Horrela pentsatzekoa da Ipar Euskal Herrian ere egingo direla eta han izango dela lab. Sindikatuek ez ezik alderdiek ere mobilizazioak aurreikusita dituzte Parisko gobernuaren pentsio erreformen aurkako posizioa erakusteko. Bien bitartean eskuina gustura saldu da uste baitu Frantziako gobernuak haien eskaerak erantzun dituela. Beste alderdiak aurka daudenez haien botoa beharrezkoa da erreformak aurrera egin dezan. Adinikoez aritu garela, aipatu behar da Euskal Autonomia Erkidegoa gazte gutxien dituen Europako eskualdeen artean dagoela. 2010ean Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 100 pertsonetatik 79 ziren gazteak eta orain 60 dira. 15 eta 29 urte bitarteko herritarren kopuru handiena 2010ean zenbatu zen Araban. Urte horretan 50.000 gazte baino gehiago ziren. Euskadin biztanleriaren 14% gazteria da. Hala ere, Euskadiren hazkundearen datuak ez dira txarrak, eta 1975 urtetik handitzen joan da biztanleria. Gazteei dagokienez, 2015 urtera arte kopuruak behera egin zuen. Baina gazteen behatokiak egin duen 2022ko balorazioan iragarri duenez, geldoki gora egiten ari da. Datuen artean gehien larritzen duen datua Arabako gazte indizea da. Izan ere, azken hamarkadan 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu.
Gaur egun 15 eta 29 urte bitarteko biztanleriaren erdia Bizkaian bizi da. 134,5 Gipuzkoan eta Araban berriz 114,7. Hau da, 54.000 herritar. Euskadi Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean dago. 2010ean Euskadin 100 pertsonetatik 69 gazteak ziren, orain 60. Egoera honen eragile bat da umeak izaten duten batez besteko adina. Gaur egun lehenengo umea izateko batez besteko adina 32 urte da. Eustat, Euskal Estatistika Institutuak astelehen honetan argitaratu du iazko laugarren hiruhilekoko kontuen aurrerapena. Aurreko urteko laugarren hiruhilekoko datuekin alderatuta, 2,8koa da hazkundea. Enpleguari dagokionez, lanaldi osoko lanpostuen kopurua uztailetik irailera artekoa baino 0,1 handiagoa da eta urte osoan 3,1 handitu zen. Eta Espainiako gobernuak errekerimendu ofiziala egin dio Gaztela eta Leongo gobernuari abortuak saihesteko araurik ez onartzeko. Gaztela eta Leongo presidente orde Juan García Gallardok Voxekoak iragarri zituen aldaketa horiek. Moncloak haurdunaldia borondatez eteteko araudia zehatz-mehatz errespetatu ezean, tresna legal guztiak erabiliko dituela adierazi du. Así, antes de tomar cualquier decisión sobre el desarrollo del embarazo, pues que puedan antes escuchar el latido de su hijo. Eta mendebaldeko estatuetan non, ez da diskurtsoa eta hainbat jarribide jadanik, ez da badirudi guztiz pasata zaudela, hau mai gainean ipintzea eta dudatan ipintzea eta berba egitea, uste dut hau benetan, eta mai honetan baita ere esan nuen, baina uste dut hau dezela astrarna asko, non benetan egin behar duguna da sostengu eta erreibindikazio oso sustraikoa eta ez ustea ezin da hau pasatu. La mayor información posible a la hora de adoptar cualquier decisión. Energia berriztagarriez aritu da Zabal Tapia sailburua goizean egin dioten elkarrizketa batean. Jaurlaritzak 78 puntutan egin du parke eoliko eta instalazio fotovoltaikoak jartzeko eskaerak eta sailburuak espero du proiektu guztiak gauzatzea baimen guztiak ondo beteta eta berme guztiekin. 2023 hasi berritan energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari dire proiektu eolikoak. Bestalde dokumentuan nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude.
Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldez handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du, eta 2050erako 140%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun, eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurreikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitze jo baitituzte plan berrian. Gogoratu behar da horrez gain, Labrazan eta Azazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako diputazioak. Gipuzkoari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzten txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetsi dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera 2 parke eoliko berrire proiektuak ari dira tramitatzen. Azazetako proiektutik oso gertu Aixindarrek beste parke eoliko bat eraiki nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Iruraiz Gaunako eta Domeniliagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Haizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa. Kulturarloan azken asteburu honetan Zama Doinu Zarindu Elkartasun jaialdiak 8 edizio bete ditu. Sentimentu askoko eguna izan duzan, doinuz, malkoz, pozez, tristuraz, elkartasunaz, maitasunaz, arindu genuen, azken batean gehiegi luzatzen ari den urtetako sufrimendu hori ez. Eta kiroletan Zegama Izkorri mendi maratoiaren 22. edizioa 2023ko maiatzaren 14an izango da. Lasterketaren ibilbidea Karatz, Aizkorri, Aitzuri eta Andraitz mendiak hartuko ditu besteak beste. Dortzalak lortzeko aurreinskripzioak gaur bertan ireki dira. Oien daukagu Aizkorri eta behan daukagu Zegama. Hemen gabiltza bertakuak aldamudun dinbi eta danba, da kanpokoari santa sekula ez ziu eiten demanda. Eta hasieran esan bezala, negua iritsi da eta gaur euria ari du etengabe. Segurtasun sailak abisu horiak ezarri ditu haizeagatik eta euriagatik eta alerta laranja ezarri du itsasaldeko arriskuagatik. Olatuek 7 metroko altuera hartu dute Euskal Kostaldeko zenbait tokitan. Euria bota eta bota dabil gaur eta Bizkaiko eta Gipuzkoako zenbait tokitan, adibidez, ia 50 litrometro kuadroko izan dira Arteagan edo Zegaman esaterako.
Elurra ere helduko da Arabara aste honetan, AEMET eta Euskalmeten arabera elurteak espero dira Euskadin 400 metrora datozen egunetan. Gauzak horrela, elurra iragarri da asteazken eta ostegun honetarako Gasteizen. Horrez gain, igandetik ostegunera prezipitazio handiak izango dira 60 litro metro kuadroko baino gehiagokoak. Dagoeneko urputzuak aurki ditzakegu eta zuhaitzak erori dira azken orduetan izandako euriteen ondorio. Zerrepideetan ere istripuak eta auto ilara luzeak sortu dira Txorierriko igarobidean, Lezaman, Ena eta Ene batean. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak abisu horia ezarri du momentuz astearte gauerdira arte. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Ze Amaiz taldearen Kemena kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Bidaien joate